Egunon, historia zale, euria. Euriarekin gora beratxo batzuk izan nituen. Behar die euskal youtuberrak zergatik behar die. Ongi etorri, Sorgin etxera. Honek, bideoaren mundu honek, kriston aukera ematen du. Bizia da, bapatekoa da, zuzena da, hurbila da, eta euskerak hori guztia badu. Eta behar du, aprobetxa dezagun. Badaude batzuk, zaila edo egiten zaiena irakurtzea, baina hitz egitea ez, entzutea ez. Hizkuntza txiki batentzat aukera hau urrezkoa da. Altxor hutsa. Euri tantak hasi die, ea pixka bat aguantatzen duen, topatu daitezken koskak edo aitzakiak. Saiatuko naiz bururatzen zaizkiten batzuk aipatzen. Baina nik ez dakit ezer bideoen edo YouTubeen mundu horretaz. Jende utxi egongo da, segurunez ni baino deskonektatuago ibili dana mundutik, sare sozialetatik, oraintxe arte, ez nekien ezer. Sartu nahi zarean, sartuko detanka, hori ziur, baino ikisiko dut, hola ikisten da. Kalitateari dagokionez, ni horrek gerarazi ninduen denboralditxo batez, ze jakina, nik badakit oso importantea dela soinua. Irudia baino askoz importanteagoa gaizki entzuten bazait, askoz okerragoa litzake. Eta behitu ze modu sinplean konpontzen da. Sinplean eta merkean. Nik erabiltzen duten mikrofonotxoa, justu pentxe dagoena, uste 8 euro edo baliozula. Ez da bikaine, ez da munduko onena, inondik inoa ez, baino, balekoa bada hasteko batez ere. Eta kamera, hemen ikusten duzuen kamera edo nire mobil zaharra da, oso zaharra, kamera ez da izango izugarria. Ikusten da maitza, ez da kristona, baina nik uste dut pixka bat esperimentatzen hasteko nahikoa eta sobera dela. 8 euro badituzue olako mikrofonotxo bat erabiltzeko. Eta zuen mobil zaharra, nahiko. Beste guztia aitzakia da, beste koska bat. Zertaz hitz egin. Tortzen direnean kasteak esanez, sortzeko edo idazteko beharra dut, baina ez dakiz zer esan. Hori, errexena da. Benetan behar hori baldin badezua, eginda dau. Gaia da ia gutxienekoa, importantena da jarritako irrika gogoa. Hitz egin dezakezu unibertso osoaz, hitz egin dezakezue hosto txiki baten inguruan. Bideoaren munduan berdina da. Pentsatu benetan zerk pizten zaituen. Piztu oneako, txarreako, piztu gozoako edo ospinerako, baina piztu. Zuen obsesio bat, zuen irrika bat, txikia bada ere, txokolatea, asko gustatzen zait txokolatea, txokolatearen inguruan hitz egin dezagan, edo nire atzeko kaioak, edo itsasoa, edo arrokak, edo behitu zen laino, beltz datozen berriro. Edo dragoien 7 bolez hitz egiten hasi zaitezkete, adibidez. Beti dago gai ederren bat. Eta euskeraz egiten badezue, bi bazuek. Pixka bat behitzen egon naiz interneten, eta ikusi dut, badiela euskal youtuber batzuk, gutxitxo, egon leizkenentzako, baina badie. Hori nik esan lehiketena da, nien naizela inongo kanpaina edo inongo taldearen ez dakiz sekretua, hori seguru. Ederra litzake batzuk gehiago egotea euskeraz. Alegin txiki batez oso erresa iruditzen zain. Hau, honetan jarduteak oso divertigarria da. Euria, taberna honek ederki salbatu nau blaitzetik, ikusten da. Ze euri zaparra zidun kolpetik. Ederra da, ez bazaitu bertan harrapatzen. Gainera mundua oso divertigarria da, zezue pentsatu asko gaude sortzeko beharra daukagunok. Eta edonon, edozen momentutan, hasi zaitezke pentsatzen, imaginatzen, sortzen. Ze honek aldatu egiten du pixka txipa. Nik normalean ikusten dut edozein egoera, edozein soinu, kolore, euritanta, eta jazten naiz pentsatzen nola idatzi dezaket hori ondoen, ederren. Orain, bestela pentsatu behar da, grabatuko nuke hemen zerbait, iradokitzen ditena, kontatu nahi deten zerbait, eta formak eta doinuak aldatu egiten dira. Eta hori ederra da. Ahazta horretik, aholku askar eta importante bat, kontuz musikarekin. Nik hasieran enekin, eta jarri nun adibidez hasierako bideotako baten, Mikel Laboaren kantu zati bat, 15 segundo, hitz egiten ari nintzela gaina fondoan. Da handik ordu bete edo abisua iritsi zitzaidan. YouTubeko ez dakizek, esaten zuela esgaek, ez zuela usten, eta bideoa gelditzen zala nolabait haien esku. Edo zer aterako balitz beraientzako, ez dakize esperoko zuten ateratzea, eta gainera eskubidea zutela iragarkiak jartzeko. Kendu nun bideoa, kendu nion musika eta kriston pena. Kontuz horrekin, ze gertatu leikezuek bideo bat egitea, musika zati txiki bat jartzea eta bideo gabe gelditzea. Eta azkenien euriak harrapatu eta blaitu, baina tira, zorionez ja adi honekin ez garen kojitzen, ezta?